egitara guan daukazuen moduan, ikasleen ahotsa edo esperientziak ezagutuko ditugu. Hiru esperientzia izango dira. Ikasleak orain Lizardi BH-in daude, baina Orokietan izan zirenean lehen hezkuntzan egin zuten bidaia, eta beraien beharen ahotsa entzuko dugu. Baita ere Botikazarreko beste bi ikasle, eta hemen dugu Elena, berak aurkeztuko du, pizka bat esperientzien atalau. Bera da zailako EPA, helduen hezkuntzakoa, bai? Pasatzen diot, hitza. Bai, Iratxek aurkeztu du lehenikoa, ikusiko duguna da Martina eta Iratxek Orokieta eskolan egon zireneko esperientzia, bai, Sizilian egon zirena. Egon zirenean. Orduan bere ikorreko izatea. Beraiek hain dideatzen daude, baina LH-ek duzio denen egizu. Bai? Horrein dela, irikartu zen horretzen dut, eta? Bai. Egunon, gugu gara Martina eta Iratxe, eta gaurretorri gara ba, gure Erasmus Pluseko esperientzia saltera, eta hau salteko ba, kispein bat prestatu izuego. Lehenengo, elburu nagusiak gozun dinanean area izan zian, lehenengo izan zan ingurumenaren zaintzarekin eskola komunitatea kontzientziatzea. Bigarren izan zan, beste herrialdetako jendean esperientziak ezagutzia eta gero gure eskolakin banatzia. Eta hirugarrengo elburu nagusi bat izan zan kultura ezberdinak ezagutzia, mas o menos Europakoak. Ba, adibidez da, hizkuntza, janaria, talakoak, ba, guke pixkat ezagutzeko Europako gauzak. Ba, horrelako proiektu batean beste hainbat herrialdeek ere hartzen zuten parte, eta haien artean zeuden Eslovakia, Letonia, Lituania, Sizilia eta Turkia, eta gero gu Euskal Herria zela. Gure esperientzia Sizilian pixkat agarro izan zen, zer 2020ko otxailan amazikikan hogeita berako ginen, eta justu izan zen, COVID-a baino pixkat lehenu, ordu nintzen ginen erako aireporturek, uste benen urgentia maskariak intola, da horretzako hori berria zen. Eta gero, bizalartik, hango familiak inba, oso ondera bate ginen, eta oso jatorazian, oso tratuan eukizten gurekin. Gainera, egunean zian, ba, eskolaskanpo ekintzak eta irterak ite genituen, ba, bertako inguruneak, ohiturak eta kulturak ezagutzeko, eta eskolatik handien aretu zigun gauza izan zen, ba, aian ez eskaela, gubezak beste pantaila eta horreako gauza eta ere ez eskaela, ba, saskibaroira eta futbolera jolasteko zela ikan, baina asko gustau zitzen. Gure esperientzia Sizilian, ba, jolastu. Aurkeztu ginean poesia eta lelo lehiaketa batean, eta guk ginen lelo bat hemen, eta gau ginen ari eta izan zen Don't Stand By Watching, Start Now Recycling. Eta bera bat zen genuen. gure proiektua biziklatzeari buruzkoa esan ez, ba, horrekin zer ikusi azekaren ekintzak ite egin dutun, eta behizu ginean biziklatze lantegi bat bisitatzea, eta ba, bertan ikusi genuen nola gizakiok aldoki gozitu hainbeste plastiko eta zabot, eta ebai, fijau ginean, ba, bertako kaliak emengoak baino zabot gehiago zeukatela, eta apurgazik gehiago zeukatela. Nazioarteko txapelketan ere parte hartu genuen, ze han eskolan ebai, Europako herrian ez dut ginen traktian ingen urxak etxapeketan, eta han ebai irabazin genuen. Gero, kan partian, gauzeritako festa bat duki genuen, eta gero, apai handi bat ingen duen, eta nokera man genuen janaria edo zoze, eta oso ondo pasaren duzen, ginen beste herrialetako lagunekin eta horak, eta oso ondo gauzan. Zer eman zegoen bidaia horrek? Ba, azkenean, tokita kultura ezberdinak ezagutu genitun, eta hori azkenean, ba, geho ondetortu zegoen. Eta lagun berriak genitun, geho guretzako edade hauetan importantia da.
eta inglesa erabiltzeko aukera aukeran duze gure familietan batzutan inglesa itzen itezan behin arte. Ordu muke bai inglesez erosio itzaiten duzez genekin italeraz. Nei ez nire kasuan baitzekin inglesez, eta ordu ere kanpistek, ordu o traduktoreakin, eta pixkatitaren ezagutza. Lora, ba, honekin esan nahi zueguna azkenengo gauza da. Ba, guk ari sorti aukiren hon ze honea jau, honea itzulita geho, ba, justo Italia COVID-aren gauza horrekin, pues, konfinaren gozatu zen, eta egon batzuk ero hau gozatu ginean, eta urrein gure gutaro jundan zuenei ezeka era aukera berri okuteko, eta, pues, aprobetsatzeko aukera hau ze ez dakizuen, noiz emango izuen beste bat. Eta hori, pues, azkenean asko aportatzen dula bidaien, eta hori, eskerrik asko zuen arretat.